Laugarren gaiko, bosgarren ariketari dagokionez, dentsitate bat ezagutzen dugu, eta hori kutxa batean sartu behar dugu. Kutxaren volumena ere kalkulatu dezake. Horrekin, masa bat kalkulatu behar da. Ze zementu masa behar dugun, kutxa hori bete alizateko. Orduan, datuak, dentsitatea, ematen digutena. Bai? Konturan izan hemen ongi dagoela, hemen gaizki dagoela, bai? Hau izango litzateke 10 berriro. Kutxaren neurriak hauek dira. Bai? Volumen bat kalkulatzeko, 3 neurri behar ditugu, 3 alde. Sagabelera, sakonera eta altuera. Hauekin, hemen behan volumena kalkulatu dezakegu, guztiak biderkatuz. Dagoeneko metrotan daudenez, behar dugun unitatean aterako zaigu emaitza. Metro kubiko. Beraz, dagoeneko volumena ezagutzen dut, kalkulatu detelako. Dentsitatea, eman didate. Dentsitatean formula aplikatuz, dentsitatea masa zati volumena izanik, balio batzuk ezagutzen ditut. Hau, ezagutzen dut. Hau, ezagutzen dut. Kalkulatu beharrekoa, masa litzateke, beraz. 12,5 metro kubiko volumena bestaldera biderkatuz pasata, biderketa hau eginez, lortuko duan emaitza, masa izango da. Seigarren ariketari dagokionez. Urpekari bat, itsas azpian dago. 17 metroko sakonera. Eta periskopio bat dauka, urpekari bat dago 17 metroko sakonera, eta periskopio bat dauka azalera honekin. Itsasoko uraren dentsitatea, hau da. Kalkulatu behar dugu, indarra. Indarra kalkulatzeko formula hau da. Uraren dentsitatea ezagutzen dut. Bandidate, eta jarri. G, gravitatearen azenarioa, beti berdina, betiko basurtzi. Sakonera, aipatu didate zeite. 17 metroko sakonera dago. Eta, periskopioaren azalera, zentimetro karratutan eman didate, hemen adierazten da, eta nik formulan erabiltzeko metro karratutan behar. Metro karratutan jarrita, formulan ordezkatu, eta zenbaki guzti hauen biderketa eginez, periskopioari urak egiten dion indarra kalkulatuako du. 694 newtonekoa izango delarik. Zazpigarren ariketari dagokionez, bi gorputz daude, eta sakonera ezberdin daude. Bat 10 metrora, eta bestea 300 metrora. Jasaten duten presioa ezagutu behar du. Datuak, sakonera bat 10 metro, beste sakonera 300 metro, eta itsasokuraren dentsitatea lehenoko berdina. Presioaren formula bizanik, dentsitatea ezagutzen dut. Hau xena. Hemen adikasi dut. Gravitatearen azelerazioa, 9,8 metro segundo karratu. Eta lehenengoaren sakonera 10 metro. Beraz, lehenengo gorputz horren jasango duen presioa, zenbaki guzti biderkatuta lortzen dena. Bigarrenean, gauza bera, baina 10 oldez 300 jarrita. Bi puntuen arteko presioaren aldaketa ezagutzeko? Puntu handienean dagoen presioa, bigarren puntuan, 300 metro gasoganera, ken puntu. Sakonera gutxieneko puntuan dagoen presioa. Sakonera presio aldaketa sakoneraren eraginez, Zortzigarren ariketa, prentsa hidrauliko baten ingurukoa da. Bien bolo daude, neurriak. Hau, eta hau. Hemen akats bat dago. Hau ez da, metro karratu, baizik eta zentimetro karratu. Hemen, datuen eraldaketan argi ikusten da.
bai? Ez da metro karratutan ematen diguten zerbait, zentimetro karratutan baizik. Eta kotxe baten masa ere badaukagu. 1800 kilogramo. Jakin behar dugu, enbolo txikian zein indar egin beharko genukeen, kotxeri altxal izateko, bai? Irudia hemen dago. Enbolo handian, kotxea. Txikian, guk egin dugu indarra. Eta zein indar egin behar dugu, pixua daukan kotxe bat altxatzeko. Paskalen printzipioa erabiliz, bi aldetan dagoen presioa, hemen dagoena eta hemen dagoena berdina izango dira. Eta presioa, indarra, zati, azalera. Balio hau, B puntua, kotxea dagoen aldean dagoen indarra, bere masa, bider, gravitatearen azelerua izango da. Ze azkenean izango da pisuaren indarra. Azalera, 7,84 eman digutena. Beste aldean, ez dugu ezagutzen, egin behar dugun indarra kotxe hori altxatzeko. Bai, ezagutzen degula, azalera hori. 0,2 metro karratu. Orduan, balio guzti hauek ezagutzen ditugu, hau da ezagutzen ez deguna, beraz, 0,2 hau bestatera biderkatuz pasata, biderketa hau egin. 1800 kilogramo, bider, 9,8. Bider, 0,2 eta guzti hori, zati, 7,94 eginez, 270 newtoneko indarra egin behar dugu, 1800 kilogramo pixatzen dituen kotxea altxatzeko.